Hemen gaude San Francisco plazan, San Francisco ikastetxearen aldaberean, San Francisco ikastetxeko 4 ikaslerekin. Eta zuek zaudete zenbagarren mailan? 5. mailan. Aha, eta zer moduz ikasketak eta zuek ikasle onak zarete? Bai, oso onak, oberenak, bai, primeran. Aizue, bueno, gu orain ari gara hemen hizketan, musukorik gabe, distantziak mantenduta eta hola, baina musukoa gertu daukagu. Zer moduz daramazue musukoa eramatearena? Gaizki. Gaizki? Zeba? Gaizki, baina, pues, delako super aspergarri eramatea erratu guztien. Bueno, Aspergarria, bai. baina azkenean pues ohitutzen gara eramatera eta jazta. Egoten zarete denbora guztian klase osoa Bai. musukoa jantzita. Bai, amaiketakoa kenduta. Eta amaiketakoa zer jaten duzu horrela, izkutuka bezala edo? Ez, bakoitzaren lekuan eta listo. Kentzen duzue, jaten duzue, daten duzue, eta gero berriro jarri, eta gelara. Eta musukoa eramatea zer da txarrena? Bueno, deserosoa dela? Niretzat deserosoa eta egiten duzuenan korrika eta hori arnasteko oso deserosoa. Eta beroa dagoenean. Bai, arnasteko modua, daukazu gero pila bat. Ja. Eta gero izerritzen duzunan gelditzen zaitzu itxasita. Bai, bueno. Bai, eta doministikoa eginezkero hor gelditzen da dena. Bueno, ez gara detailetan sartuko. Eta hori bezala, bueno, beste arau pila izan da ikastetxean, ez? Pandemiaren kontura. Adibidez, ze gauzak, ze arauak izan dira zuen ikastetxean? Adibidez, ezin gara elkartu gure beste klase batekin. Eta iristen garenean eskolara joan behar gara goira eta eskoak garbitu. Gelarekin? Xaboiarekin? Bai. Zer gehiago, gero ikusi ditut toki batzuetan badirela olako bide batzuk eta gezi batzuk. Batzuk da joateko eta beste bide bada itzultzeko. Aha. Eta hori errespetatzen duzue beti? Ez dakit beste, baina gehienak bai. Bai? Hasieran gogorra? Bai. Baina gero bai? Hombre, konfinamendutik itzultzerakoan lagunak ikustea pozgarria da. Aha. Josean Villanueva, egunon. Egunon. Bueno, hemen gaude Etxepare ikastetxeko patio eder honetan. Pandemia hau nola bizi izan dute aurrek? Ze begi bistakoa da, gogorra izan dela guztiontzat, baina txikientzat bereziki. Bai, nik uste oso nota altua jarri behar zaie, bai ikasle, bueno, gehiengo bati gutxienez bai, baina orokorrean nik uste berehala barneatu dituzte segurtasun neurri guztiak eta hori. Eta egia esan ez dugu apenas arazorik izan musukoaren erabilpenerako edo garbiketa neurria mantentzeko. Orokorrean nik esango nuke oso ongi egokitu direla egoera berezi honetara, bai? Eta nik uste haiei esker, momentu honetan, bai, esan aldugu ikasturte bukaera ona izango dugula. Bai? Dena den, nik uste dut pandemia honetan hautsi egin dizkiegula eskema guztiak, ez da? Bai. Normalean beti esaten diegu aurrei, aizue, konpartitu behar dituzue jostailuak eta gauzak, elkarrekin jolastu behar duzue. Kontrasanitario. Eta pantailak utzi alde batera. Eta orain, pandemia garaian kontrakoa esan diegu. Bai, bueno, hala tokatu da. Bai, egia da, kontrasanetan erori gara. Bai. Nik uste pandemia honek ere ikasleen arteko harremanetan eroso eragin handia izan du. Bai? Alde batetik talde burbuilak sortzeko beharra, bestaldetik ere batzutan etxean geratzeko behar izatea ere hori pantailaren bidez komunikatzeko eta hori. Bai, mezu kontrajarriak izan ditugu pandemia honengatik, baina nik uste ikasle orokorrean hori ulertu dutela. Momentu honetan, agian askatasun gehiago dugula harremanatzeko eta besteei irekitzeko eta nik uste probestu behar dugula. Nerea Filat, hemen zurekin gaude Katakraken, baina oraingo honetan nik hitz egin nahi dut zurekin ama bezala,
Eta gainera, aurren inguruan askotan entzun zaitugu, Euskal Herri Irratian esate baterako, zure zutabetan, zure kolaborazioetan. Zer moduz tratatu ditugu oro har aurrak sindemia garai honetan? Sindemia oro har, nik uste dut, gizartearen bazterretan edo gizarte kapitalista produktibista honetan bazterrean daudenek bereziki gaizki bizi izan dute, ez? Bai aurrek, bai pertsona helduek, bai baldintza ekonomiko edo klase baxuagoan bizi direnek, eta aurrak bereziki nik esanen nuke gaizki edo gogortasun handienetarikoa bizi dutela. Ze nolabait, egun batetik bestera aurrak desagerrarazi genituen, ez, gizartetik. Egun batetik bestera aurrak etxe barrutan utzi genituen, eskolari gabe, sozializaziorik gabe, mugimendurik gabe, lagunik gabe, eguzkirik gabe. Eta hori oso, uste dut, ez dela esan behar ere ez, baina hori oso gauza gogorra izan zen. Orduan, nolabait askotan komentatu duguna, ez, ze gertatu zaio gizarte honi, gizarte honek pandemian aurkeztu digu zer den, ez? Eta aurkeztu digu berarentzat aurrak ez direla garrantzitsu. Ez da, neurri bakar bat ere egon, sindemia guzti honetan aurrak erdigunean izan dituena. Gertatutako aldaketak edo egondako aurrera pausuak edo tratamendu berezi apur hori gertatu da bakarrik, kexa handiak egon direlako, gurasoak elkartu direlako, eta oro har logikoa ikusten ez genuelako, ez? Baina aurrak ez dira momentu bakar batean ere garrantzitsu izan. Eta nik uste dut, ideia hori oso importantea dela, ze zainketez hitz egiten dugunean, horretaz hitz egiten dugu, ez? Hori ez da garrantzitsua izan, gizarte hortan. Konfinamendua gogoratzen duzu, kasi egun egon ginen, etxean sartuta. Zuek zer moduz egon zineten? A ber, banan, Pues ongi, negoen ratu gehiena ikusten telebista, baina batzutan egon jolasten jostailuekin. Aha, beraz, telebista pila ikusi zenuen. Bai? Bai. Zu zer moduz? Oso ongi gainera, eman zidan denbora irakurtzeko Harry Potterren guztiak eta egon nintzen oso. Harry Potter zalea, zara? Oso. Nire bai. Eta gustora orduan irakurtzen, eta telebista ikusten ere bai, eta... Baina ezen beste. Eta jolasten. Bai? Zu zer moduz? Ni ondo, pixka eta espertuta batzuetan, eta nik egiten nuen asko futbolera jolastu, nire logelan. Ah, zure logelan futbolea? Eta hori, nola da posible? Ezke daukat oso logela handia, eta... Bai, Hola, metroak eta Eta jolasten nuen hor ordu pila bat. Kristalak zer moduz? Bueno. Zuzen moduz, Ariadne? Pues aspertzen nintzen asko, eta daukagu terraza handi bat, eta han aspertzeko egiten nuen kirola eta... Bai, ongi. Aizue, eta batzuk oso pozik egon dira konfinamenduan, besteak beste, gurasoak eta nahi arrebak eta denak etxean zeudelako, eta inoiz baino denbora gehiago izan dugulako familiarekin egoteko. Zuek, hori nola ikusten duzue? Ongi, baina batzutan pixkoa eta astuna. Zeren zendratuztean, hemen egon, hor rato guztian, eta zeunden aitekin, eta egiten zenunka, ni egiten nuka beti berdina, oso menos. Bai, eta familia osoa asko zarete zuek etxean? Ez, ama eta aita. Eta ni, como nire aita eta ama daude separatuak, konfinamendan anintzen atera kalera joateko etxe batera eta bestera. Ah, zuk bazenuen aukera hori, ezta? Bidaiatzeko. Bai. Ni eraman nuen nahiko ongi, baina azkenean, pixka bat aspergarria beti egotea jende berdinarekin eta horrela. Baina ere bai daukat txakurra, orduan ere bai joaten. Berarekin hitz egiten zenuen, eta... Ez. Jolastu bai. Bai. Jolastu bai. Zer moduz, gustora etxean familia osoa edo? Bai, Laurok, eske nire aita askotan zijoanez lanera, egiten zituen ordu pila bat, eta egotea Laurok hor denbora guztian
etxean batera, eta Ongi, nahiko ondo. aprobetxatzen zenuten jolasteko, igual... Bai, edo- egiten nuen, pues, batzutan elkarrekin, beste batzutan bakoitza bere bolara. Horixe, hainbeste ordu dagoenez ez, egun batean? Zuek zer moduz pasatzen? Ba, bueno, pues, ez dut eraman oso ongi, eta baina ez egu garen ez bost, askotan gaude oso elkarrekin, eta, pues, nago oso espertuta. Batzutan ongi eta bestetan borrokan edo aspertu, Oso, bai, oso, Anaia askotan. Rebekin batez ere, hor, nikinaka. Bai. Pandemiaren hasieran, dena oso gogorra izan zen, etxean sartu gintuzten guztiak, dena den aur askorentzat eta familia askorentzat positiboa izan zen, ze elkarrekin egoteko aukera egunean 24 orduz, eta Bai. aurrentzat hori ere Bai. positiboa, ez? Bai, hemen irakasleen artean bai aipatzen zen agian guraso batzuk pandemian ezagutu dituztela beraien seme-alabak, bai. Egia da, eta hori orientatzaile bezala esan behar dut, ikasteko zaitasunak dituzten ikasleekin gertatu dena da, gurasoekin lan egiteko beharra izan dutenez, agian gurasoak orain kontzienteagoak dira seme-alaben dituzten zaitasunetaz, eta hori alde horretatik lagungarria izan da, bai? Eta egia da, etxeko dinamikak ere indartu direla. Orokorrean nik uste pandemiak egin duena da lehenago zegoena areagotu. Orduan, lehenagotik harreman on bat edo familiko dinamika on bat hori baldin bat zegoen, orain momentu honetan hori areagotu da, baina dinamika txarrak ere kontuan hartu behar, bai, hori famili barruko gatazkak eta hortan ere pandemiak ere eragin negatiboa izan duela. Nik orokorrean hori izango nuke, pandemiak egin duena da lehenagokoa areagotu, onerako edo txarrako. Zer gertatu zen? Familien barnean gelditu ziren, familiak berriz indartu ziren, familiak existitzen ziren momentutan, esan nahi dut, nolabait, familiak hasi patriarkalari ere indarra handiagoa eman zaio, ez, kudeaketa hontan, eta modu garrantzitsu bezala, hezkuntza sistema osoaren desagerpen bat egon da. Badakit hitz egin dezakegula, online ikasketa egon dela, ez da gauza bera argi dago aurre hezkuntza edo bigarren hezkuntzaren arteko aldea ikaragarria da, baina aurre hezkuntza eta lehen hezkuntzaz ari garenean, hain zuzen ere, beharra handien edo horren autonomoak ez diren adin txikiko ez ari garenean, ikusten dugun argazkia oso gogorra da. Umeek ez dute aukerarik izan, berarentzat ezinbestekoa izan den bizian esparru hori mantentzeko. Sozializazioaren esparrua, lagunak topatzearen esparrua, ikasteko esparrua. Eta nola bizi izan dugu hori? Bueno, sindemia honetan gauza guztietan bezala, klase altuko aurrek eta klase beko aurrek ez dute berdin jasan. Etxean baldintza honak, gurasoak etxean izan dituzten aur horiek edo gurasoak adibidez eszedentzia bat hartzeko aukera izan duten familia horietan, aurrek agian ez dute horrenbeste ikasketa prozesuan, ez dute horrenbeste galerarik izan, hizkuntza aldetik agian ere ereduaz ari bagara, ez dute horren galerarik izan, baina klase txikiko edo klase baxuko aurrek oso kolpe handia jaso izan dute. Aurroietako askorentzat, ikastetxeetako jantokia, bazkari on bat bermatzeko aukera bakarretakoa bat zen, etxean problemak baldin badituzte etxetik ateratzeko edo problema horiek alde batera usteko aukera bakarra da edo problemako horiek lantzeko, eta bar, eta bar, eta bar. Beraz, nola jaso dute? Oso modu gogorrean, ondorio ikaragarria jasaten. Ni ez dut bereziki argazki osoa burua, baina jakin badakit ereduan kolpe ikaragarria izan dela hizkuntzaren aldetik adibidez, eta esan nuke krisi honetan guztien hori dela iaia ondorio txikiena, txikiena. Argi dago, eta ja zenbakiek esaten ari digute, depresioak, umek jaso izan duten beldurra, sozializaziorako problemak, pantailen batean pantailek hartu duten ezinbesteko paper hori,
Orduan esanen nuke haurrak ez direla garrantzitsu izan, haurrekin lan egite duten pertsona horiek guztiek ez direla, edo guztiak ez direla haurren defentsan atera, familiak bakarrik izan direla haurren izenean hitz egiten saiatu diren horiek, eta niri horrek oso argazki txarra ematen dit, egia esateko. Ez zait bereziki gustatzen, zergatik ez dut ere familien defentsan agertu nahi inolaz ere, ez da hori. Baina, bueno, problema asko dituen sistema bat montatu dugulako irudia, atera zait. Nekane Lasarekin gaude, San Francisco eskolan, zuzendaria zara, Nekane, egunon. Egunon. Bueno, zer moduz doa pandemia garaia San Francisco eskolan? Zein da hitza edo lerroburua? Nekea? Nekea, ja oso nekatutik gaude, ikasturte luzea, hasi zena ja pasaden ikasturte bukaeran, eta gogokin bukatzeko. Bai, izan da antolaketa oso desberdina, ohituta gauden oso desberdina, eta orduan, energia asko joan da horretan. Orduan nekea. Bai, nekea irakasleengan, familiengan, aurrengan. Aurrak esate baterako nola ikusi dituzue pandemia osoan, garai honetan zehar? Aurrak egokitzen dira izugarri edozein egoerara, bai? Egia da hasieran bagentozen okerragoa zen egoera batetik, zela konfinamendua. Orduan aurrek konfinamenduan ez dute oso ongi pasa. Azkenean etxean, ezin atera, dena online. Orduan, ikasturte hasieran gutxienez berriz elkarrikusi, elkarregonez, elkarrekin, naiz eta taldeka eta burbuiletan egon, gutxienez lagunekin egoteko aukera bazuten. Orduan izan zen, hasi ginen, nahiko ongi, zehola arauak zeintzu ziren gogorarazten, nondik ziren sarrerak, dena aldatu zen, sarrerak, patioak, antolaketa bera berria zen guztiontzat. Nondik joan behar genuen, nondik itzuli, gauza horiek, eskuak garbitu, musukoak, okerrena igual musukoen erabilera, hasieran guztien musukoarekin, eta orduan hasiera, berria, ez dakiz zer, holan, pixkat ez jakintasun horrekin, zen ere konfinamenduak hasi zirenean, ez genekin oso ongi nola zen prozedura, hori ere ikasiz joan gara, ikasturtean zehar, eta ikasleak gurekin, egokitzen. Ikusi zutenean, hainbat gauza galtzen zirela, festak, adibidez, eguberritakoa, edo urte betetzen ospakizunak, hainbat gauza galdu dira, edo ez dakit kanpaldiren batzuk egin ditugu, beste batzuk ez, hor tristura puntu bat somatu dela, ze kaka, batez ere igual 6. mailakoen garaia edo ez dela azken urtea eta gauza asko egiten dira, gutxienez gure eskolan, eta guzti hori geratu da. Nik jakin nahi dut zuen iritzia. Zergatik gertatu den historia hau dena, koronavirusarena, COVID, pandemia, nola sortu da eta zergatik edatu da horren beste munduan? Zuek ze teoriak dituzue? Ni kontatu didatena. Nire bai entzun dut zagutzarrarena eta hori norbaitian zuela eta zegoela virusarekin eta hori, baina orain bai esaten dute txinan dagoela egin zutela laborategi batean, ez dakit nola. Zientifiko bati ari zela egiten proba bat eta konke eskapatu zen virusa eta hori. Maten du beldurra, ez? Bai, bueno. Ez? Maten du beldurrezko pelikula bat, ozer? Edozein momentutan gerta daiteke beste zerbait, horrela, ez? Bai. Dakinik. Aizue, eta garai honetan, zer izan da, zuen ustez, txarrena eta onena? Izanen dira, gauza honak eta txarrak, ez da? Pentsatu pixka bat, Txarrenak gauza asko ezin direla egin, San Ferminak, parkea itxi dutela batzutan, eta jende asko hildela. Bai. Nire txarrena, rato guztian,
Gero egotea beste hola bat eta beste zepa bat eta horrela, eta ez gelditzea inoiz. Hori da, ez da inoiz bukatzen, ez? Bai. Pues hori, musikarekin itotzea, gaina beroarekin, pues, da oso nekagarria eta espergarria. Bai. Bai. Ba hori, nire bai musukoarena, eta gero, ba, igual zen okasun ilusio joateko, ez dakit, lekuatera bidaiatzera, baina gero, pues, ezin duzu. Eta igual ze familiaz da bizi Iruñan eta ezin duzu bisitatu edo. Bai, nire familia zegoen Vitorian eta joan gara duela gutxi, baina igual geunden urte eta erdi ikusi gabe. Claro, hori da. Bai, nire amak bere gurasoak bai, urte bat eta piko. Ze gogorra, Bai. Beti bideodeia, telefonoa, eta bueno, jende asko hilda. Zuei, familian, tokatu zaizue norbait hiltzea? Bueno, pues suerte hori izan dugu behintzat, ez? Bai. Baina batzuk oso gaizki pasa dute. Eta, oiek alde ilunenak, baina onena, ze izan da? Ze, bueno, gauza guztietatik beti ateratzen alda zerbait ona, ez? Hemendik ze izan daiteke ona? Edo ez dago, deusonik. Pues, nire ustez, musukaren gauza berena zen neguan iten bat zuen hotza, gutxienez eramaten zenuen. Eta ere usain txarrak eramaten zuen musuka eta igual zeuden otaten zakarrontzea eta usaintzen zuen supergaizki. Eramaten zuen musuka eta ez zenuen usaintzen ezer. Es que, bueno, uste ez. Bueno, ere bai egotea pues, lasaiago etxean eta ez egon rato guztian ba, geratzen jendearekin eta hori. Bai, hori bai, ez? Lasaiago bizi izan gara, ez? Estresi gabe. Bai. Hori ez dago gaizki. Bai, nik pues, konfinamenduan ama, aita eta nahiarekin denbora guztian egotea. Eta hor gustora. Bai. Bai, oso ongi. Bueno, arauak eta arauak izan ditugu bata bestearen gainean, ez da? Eta gauza batzuk igual zailak ulertzeko eta are zailago esplikatzeko gero aurrei, esate baterako. Terrazak irekita, tabernak irekita, baina zuen parkea itxita. Hori nola esplikatzen zaio aur bati? Bai, ez dakit, ez dakit. Zaila da, egoera batzuk zailak. Guk guri askotan esaten gute, baina kalean elkarrekin gaude zegu hemen, talde bakoitzak ditugu bi gela, kurtso bakoitzean orduan. Hemen ezin zarete elkartu, bakoitzak behar du leku batean, Eta esaten dute, baina gero arratsaldean hemen gaude, gurasoak ere esaten digute, elkarrekin daude, hamaiketako hartzen dute edo merendua hartzen dute elkarrekin, bai, baina guk hemen mantendu behar dugu badugun kontingentzi plan famatu hori. Ezin dira elkartu, ezin ditugu elkartu. Eta kontraesan horiek baditugu guztiok, ez? Haurrezkuntzan ere bai, gela musukorik gabe, hamaiketako hartzen, eta gero patiora irten eta musukoa jarri behar. Horrela zen. Eta horrela izan da, ikasturte osoan. Eta hori aurrei esplikatzeko zaila? Bueno, haurrezkuntzakoak, ez dakit oso, ez? Azkenean kalean daude eta daude musikoa hemen behan eta... Alden bezala. Bai. Zaila, hainbat gauza, azaldu baino nik uste hobe dela entzutea, ez? Haiek esaten dutena eta kontatzen dutena, jaso, familiekin ere garrantzitsua da harremana estua mantentzea, hori ere eten egin da, familiak ezin dira lehentasuna ez da sartzearena, orduan bilerak ere egin izan dira telematikoki edo telefonoz, eta hori izan da ere, azkenean aurrez aurre egotea, familia batzukin bai, lehentasuna eman zaiolako horri, baina orokorrean ez. Ikaragarria izan da nola portatu diren txikiek ze gutxi galdetu duten, eta begira zenbat eta zenbat arau hartu diren logikaren kontra. Mezu kontraesankorrak etengabe. Eta lata guztiz ere begira nola aguantatu duten eta zeinen ongi, ez? Aurrek. Bueno, eske bai, aurrek indarra handia dute, hor dago kontua, ez? Gure gizarteak ez dituela berdintasunean aurrak tratatzen, eta ez ditu berdintasunean urte oso hontan
aurrak ez ditu berdintasunean tratatu. Orduan, hor, eta beraiek kriston lezioa nik uste dut eman digutela modu batean. Tabernak ireki eta ikastetxeak itxita mantentzea erabakitzen duen gizarte batek, edo horren aurka, horren lege horien aurka egiten ez duen gizarte batek, nik uste dut adierazten duela zer den eta ze huldade ikaragarri dituen, ez? Eta ze gutxi begiratzen duen osotasunari. Ze gizarte batean, helduak, gazteak, tartekoak, haurrak, ez? Intergenerazionala da, gu ezberdinak gara. Baina gu ez gara gai izan hori kudeatzeko, beste modu batean. Eta ekonomia bakarrik egon da mahai gainean, osasungintzako legeak egon dira mahai gainean, batzuk beharrezkoak, dudari gabe, baina horrak ez dira egon mahai gainean. Eta ez dira inorrentza garrantzitsu izan. Bueno, inorrentzat ez dakit, gogorregia da hori esatea, baina bueno, oso ahots gutxi atera dira haien defentsan. Eta nik uste dut hori esan beharra dagoela, hori esan beharra dago. Krisi honek aukera eman digu, krisi guztiek egiten duten bezala, agian beste bide bat ezartzeko lehen pausoak emateko, eta ez dugu egin. Eta gure aurrak izan dira, gehien sufritu dutena. Zer ikaspen atera dezakegun pandemia garai honetatik? Nire ikuspuntutik, nik esango nuke agian egoera berri honetara egokitzeko gaitasuna. Osea, nola umeek dituzten egoera berritara egokitzeko erreztasuna, bai? Guretzat agian helduontzat zailagoa izan da, bai? Hainbat momentutan, baina haiek oso modu naturala eta erreza egin dute, bai? Eta nik uste gaitasun hori momentu honetan azpimarratu behar dela, bai? Agerian geratu dela, bai? Eta niretzat ikaspen polita izan dela, zeren guretzat, helduontzat nik uste oso lekzio ona izan dela. Umeek eta nerabeek ere egin duten prozesua eta nola bizi izan dutena guztia. Agobiatu gabe edo ahalik eta gutxiena, ezta? Naturaltasunez hartu eta aurrera. Eta aurrera, bai. Aurrera begira eta bai. Kasu honetan aurrak irakasle eta gu helduok ikasle. Punto bateraino bai, ez esango nuke, bai. Josean Villanueva, Ebernate Etxepareko orientatzailea, benetan eskerrik asko gurekin izategatik, aizu eta ongi segi eta altxaburua, Bai, berdin, bai, altxaburua, bai. Eskerrik asko. Beraz, ja COVID-a eta koronavirusa eta ja pasatzen den lehen, ezta? Bai. Eta zer esanen diogu jendeari? Animo mezu bat bidaliko diegu? Jendeari, igual batzuko indikan triste daude eta nekatuta. Zer esanen diogu jendeari animatzeko? Pues uste dut gutxi falta dela bukatzeko hau. Bai, zen ja gazteak hasi dira ja txertoa jartzen, osea, ni uste ja bukatzen ari da edo. Bai, gaina ja dago kontrolatuta gauzak eta hori, orduan ba. Eta hori dena pasatzen denean, zer egiteko gogoa duzue? Zeren zain gaude? Musuak emateko. Musuak eman? Familiari, bai. Zer gehiago? Futbol zelaetara joateko. Sadar berria, ikusteko gogoa? Bai. Pues festak egitea, urtebetetzea. Urtebetetzeak. Eta, pues, bidaiak egitea edo jendearekin geratzerakoan ez egotea oso pentsatzen rato guztian koronavirusean eta hori. Eta kanpaldiak, Bai. zangoak. Gu urte honetan ez du egin English Weeka lunbierren. Bai. Egin dugu eskolan. Ai, eskolan, baina ez da gauza bera. Bai, ja. Zena, joaten zen igerilekura eta... Zenitzen gauza asko. Orduan horrek zer esan nahi du, helduen urtean doblea izanen dugula? Ez beste. Ongi legoke, Bai, ez dut uste. English Weeka makarrik joan gara, horrela bidaia bat ematera eta konerara. Begira, Bueno, zer egin behar diogu, etorriko dira gara jobeak, ezta? Bai. Bueno, edozein modutan ere zuek bikain ari zarete portatzen, lezio izugarriak ematen, aurrak oso kontzientziatuak eta oso txintxo eta zorionak. Aizue, Ibon, Erika, Oian eta Ariadne, eskerrik asko eta zorionak, txalo bat zuentzat.
Agur!